Puzzle baten moduan osatzen zuzute bizia. Ez zaude osorik pieza guztiak bere lekuan izan arte. Puzzle baten moduan osatzen zuzute bizia. Murgildurik zaude metodikoki pieza guztiak asatu arte. Garaiki duzu zubia marrazu dainoak itxakoa zerra eta ez duzu nahikoa jarraitzen duzu utxunea betetzen. Zure behaz legunek apurka osatzen doaz puzzleak eta ez duzu asmorik paisaiaz gozatzeko guztia maitu arte. Sortu dituzu gailurrak marraztu gauerdia, izarrak eskuetan dituzu eta ez duzu nahikoa jarraitzen duzu utxunea betetzen. Bizioz batuko du azkeneko bagina bezala, zartatu ez gaitezen damuzko olatuen aurrean. Egun eta gauak joan urtaroan sartetxera, amaitu duzu puzzlea, ispiluan begira, zure behatz nekatuen puzzlea unkitzea. Zerbait gehiago esperoan zenuen, nola ez gurutzatu eraiki duen zubia, itxasoratu izan banintz ilar geratzeko nean, jada ez dago zer sortu, puzzlea amaitu da. Bizioz batuko dugu azkenekoz bagina bezala, zartatu ez gaitezen damuzko olatuen aurrean. Paperezko batelean ego haizean eskura, uniberso barrena jarraituko dugu utxunea betetzen. Bizioz batuko dugu, jarraituko dugu utxunea betetzen.